tipula, porrua, estragoia, gurina, tipula bigunduta, perexila, txangurrua, ogi birrindua, tomatia, ardo txuria eta koñaka. Listo, zabaiak izan ditut, eta prest, nondik hasiko gea? Ba, berotan jarri, nebe zu fuerten, Bai, oliba botako dio, bai. eta Juliana botako dio kipula eta porrua. Izango Saltza da, egingo duzu. saltza egiteko basea. Bale, oso ondo. Hasi ba. Bera, duzu laguntza, abisa. Bueno, txangurra ja pixka eta horreatzeko egosita ekarri Egosita ekarri duzu. 16 bat minutu eman diot. Kiloko horrela? Bai. Hori da, bai. Irakiten azitzen danean, ezta? Hori. Hori da. Eta erramu, ostotxo batekin egosten dugu. Beira, ondo. Ohitura daukeu. Erramua edo ereinotza. Bai, eta gatza normalen ez diogu botatzen, gero batzutan pixka gatz puntu fuertea dauke edo haragia ja bere bizitasuna igual dauke eta... Bai. Hemen dan aprobetxatzen zu, eta? Bai, nik guzti hori gero saltxara Bai, nire ala botatzen zat, bai. Eta azken nik uste da grazia gehien dauken... Lekua, oso batxen buruan, bai, hori da. Bai, horri lagunduko Itxuraz dio, igual ez da izaten politena, baina gero guztu aldeti, bai. Bai, Amerikan antzeko bat ikeko, Bai. hori da Tipula, erabiltzen ze duguna. fuerte ekarri zuen tipula, Bai, gerra ematen nahi da? Bai, Oso ondo. bestalde abituko dut bazpane. Hala, kipul gehiago, azken gero kipula erdin gelditzen da, behin konfitatuta gero. Hola, kipula nahikoa. Igual, olio txantxa beste batzerako dio. Oso, nagun porrua. Oso fortia dago, Holaxe. Eta gero aukera dago, batzuk pipermen txiki gorri bat botatzen diote pixka bizitasuna emateko. Bai. Nei batzutan belurra ematen dit, igual indar gehiegi dauke eta... Bai, piperminekin kontu zibili berda, Bai, gero igual egongo diez sale batzuk, beste batzuk ez zaiena gustatzen, eta bueno, bakizu, nola izaten gauza horiek, eta honena igual ez botatzea, kuentu enten. Hori da. Eta honi, goitura dukeu, estraigoi pintatxo bat botatzea. Gehiegi izan gabe, baina Ikutu bat, toke, izaten zazun, bai, ikutu hori ematea. Oso no. Hemen zu estitu Gero, dugu, bai. boliki. Hori da. Bestela izaten da, magina ordu pasatzen dira, ze txangurrua mamitzen, eta bitartean zueke kontu-kontuari jarduko duzu, Hori ezta? biltzen gea, Bai. sukaldeko, lagun guztik hor. Tantaldeakin, ezta? Parrezka bezen burruketan, denetarik edukitzen Bai. dugu. Baina, bueno, lagundu guzu pixkat ere. Bai. Hauken. Eta, bueno, eskuminak bidali barko dizkiot ere nire lankidei, David, Denis, Dolo, Mariaje, Mikel ja utzi gaitula beste leku batea jundala, eta Mertxe, eta gaina Mertxe oso jostuna hona da, mantalak beak indakoa, Mertxe Agirre segurakoa, detaik ez galtzeko. Oso eroso da eta oso politia gaina ezbilik esan oso politia direla. Bai, ze mantal originala eta bai, bertako kamarera batek egin da, sukaldekoak, hori da, bai. Eta hori biltzen geha, eta bueno, espero inor esaztea, bestela gero esango iti, nahi ez zenidan esan. Bai. Eta bueno. Batanakin, lantalde guztiekin. Bai, bueno, eta gero zerbitzuko beste guzti kamarera, Mariaje, Lourdes, dala mitika, Begoña eta Asun ere, astu gabe. Eta Iñaki eta Enrique baita. Eta bueno, gero beste batuz laguntzaile bezala ibiltzen diela, Pau eta Arantxa ere. Lan asko dezuen egunetan etortzen dianean, ezta? Bai, horiek, normalen astean zehar egun guztitan egoten die. Beira. Baina, holazten da zea jendea esaten bakizu, gero baten bati aztu, eta danakin gogoratzen gara. Amorruz igual gelditzen da. Baina, bueno, nahi gabe, gertatzen ba, nahi gabe da, Zuek egunero daukazue zabalikan, ez da, egunero? Bai, beti, nola hotela dan, beti zabalik dago. Bale. Beti zabalik dago, eta, bueno, gutxandaka, jai eguna txandaka eta hola egiten dugu, eta hola moldatzen geha. Ondo, bai. Azkenen hotela edukita, bakizu, gauetan beti movimiento gehiago dago, eta... Bai, afaltzeko, afaldu nahi. Bai, eta zerbitzu bat eman behar duzu azkenen. Bai, ondo.
Eta gero oporretan itxitzen duzu, o ez? Normalen abuztun igandetan itxitian dugu, nola erdi oporretan eta jai egun eiteko eta hola igual pixkat okerra biltzen geha, bueno, eta hola pixkat ere disfrutatzen dugu guk ere, eta bueno, hola moldatzen geha. Hola moldatzen zezen. Así que... Eta lanetik gana parte edukiko duzu afizion bat, o kirola... Nei bizikletan ibiltzea gustatzen zait. Bai, Bira, ondo. Mendiko bizikletan ibiltzen naiz, goizetan lanea jun baino lehen aldetenen, pare bat egunetan hasten edo gustatzen zait, jutea pixka mendira eta hola, eta gero igandetan beste kuadriako batekin, biak ibiltzen geha, eta gaina lasi ibiltzen geha, saldu eta pixka terapia iken dugu, ez bakarrik bizikletan ibiltzen. Lanean jun behar horrela, baina goizean goizu jaikita. Bai. Umek ikastola jaman, eta gero... Bialdu izko, zukorantziak zure laguna Javi eta Manui eskuminak, beti hor, normalen beha kaina gehiago ematen dinei, ni behar baino, baina, bueno. Pentatu zazu beak geho, bizikletan ibili ondoren, egun guztia jaidaka, Karo, hori desberdina da, azkenen, baina, hoitzen gintzea martxa batea eta guztua ikien dezu. Así que, eta gero hilabeten behin kuadriakokin afaria sozidaden, hori sakratua da. Normalen batzuk kanpon lan iken dute eta hola, eta hori sakratu izaten da, Eta kasu horietan txanda zibiliko zaztezuk aldian, ez da? O beti zuri tokatzen zazu? Normalen antolatzen du afari igual jai egunen. Nire jai egunen. Baina, zukaldien zen egiten du, beti zuk, ala zeuen artean txandak egiten du. Nire kuadriako nahiko manita die. Dago bat gaina, kanpon eta hola asko ibiltzen da, eta lehengunen proba honen ez dakize eta kartzen du gauza raro batzuk, eta beldurra ematen du batzutan, baina oso goxo prestatzen du. Así que behin prestautzigun ensalada bat, tomate rebozatuakin. Vamos, hemen, izinez, eromoun tatate dizute hola iken badezu, eta ze goxoa zehon. Baina adibidez, rebozatu baino lehen otik jo pixka paelian pasata eta horrela? Ez, rebozauta, xerrakin eta rebozauta. Eta bueno, ze izeikien aizean, eta ez dakize, eta probako ezu, probo nola ez dakinun. Baina goxoa benetan, Mira. Iepa, gauza, botako ditut. Eta hori nola dakazue jarrita, igual, hilaran... Normalen hitz egiten du ez, aste arte izaten da, normalen. Denok pixka libreoteko, gizu gero familia eta edozein egunetan ere, elkartzen geana, soziedad junta, pixka disfrutatu eta ikia pixka terapia edo grupo baita, eta gure kontu gizu. Martxan normalen ez gira elkartzen, eta hola daukizu aitzaki bat, eoteko, eta... Gauzei emanten dinberdia, Bai. Zuek bertan badakazue bibirua zean normalen, jatetxen bertan bogabantek eta edukitzen ditugu, eta normalen bibiruan bizika, dago eskatu dela, atea eta momentu natea, eta bai. Ondo. Igual ez da kostan bezala, igual gehiago, saletasun gehiago edo errexago eskatzen dela, ez? Dirudian beste espezialidade batzuk egon bar diela, baina, Lego ni pentsatzen eskontza asko izango diala baita ere bogabantiakin, ezta? Bai, euten die ere, menune baukegu. Bai. Hore oten die menu batzuk, pixkat gia bezala eta gero bakoitza, pareja bakoitza ikin ditu, beak nahi dituen zeak. Aldaketak edo zea. Hor, komedore desberdina dauzkazu eta igual momento batean emaleizke 3 eskontza desberdin, bakoitza bere komedorian. Bai, hori eskontzatako 3 dauzkeu prestauta. Bidare... beko pixun eta bestea lehendabiziko pixun. Baina bakoitza daka bere musika, bere... Bai, bakoitza independentea. Bata bestekin ez dizta ikustu. Batzuk igual pixkat urbildare, baina bestea ez da ere... Ez da ikusi, zarrera ere beste aldetikan. Bai, ez dira konturatzen eta zer daun, egun hortana. Ni akoratzen naiz, gondala urte pila bat nola izaten zen, komedore berdinean, musika beakin, bi eskontza eta hola, Garai batian konpartitzen zen. Zuk hori ez zautu, ez? Ez dut ezagutu, oina bakoitza berean nahi do, eta bere estilon, eta bere musika, eta... Baina, horregatik anezaten zen askotan, eskontza baten beste eskontza karkila. Eta oiturak ere asko aldaudien, lehen normalen izaten zen taldek etortzen ziren, eta hori ditxoki iskin baten jartzen die, eta pin-pan, eta ja, lakarta nahi eta besti hau, eta hau. Eta, beste... Ondo. Beste zea oitura batzuk. Ja, pixka bukatzen naizea, Pili. Azkeneko zati bat falta eta listo. Ni ja berduraren puntxun dauket, hasiko naiz ja koñaka flanbeatzen eta ardo txuria botatzen. Hemen utzi izkizut, korala buruko jugo horiek. Aparte, eta gero gorputza. Hoi da zapore gehien eman bar diona. Naiz eta plater berdinean ipini, aparte azkat, Epa, kontuz, kurioso imarte urana. Erdia kanpoa bota dugu, Hori da. Hala ardo txuria. Beakin eta beak izan. Hoxe, bakoitzak moldo bar da, Bai. Oso ondo. Beku, ja.
botatxo puntu Hori da. hori dauke, ja oso bigunduta. Bai. Botako dio tomatea, lendikan inda, frigitua edo, bueno, etxen indakoak ipulak Bai. eta estilo hortan. Bai, etxean gozatuta. Bai. Eta ja hau irakiten danen, ja Bai, buruko, listo, bai, koral azkeneko horiek bisketa txiki-txiki hau eskarrengo eta Vale, listo. oso ondo. Nik uste dut honekin, gaurkoatikan, dan ondo aprobetxauta, Oso ondo. Hola, Eta pixka hori nola botako errepasatu dio? ez zaizurik ez egatika, da listo. Mhm. Baina, bueno, uste Oso nahiko ondo. garbi, Vale, hemen. Ba, oso ondo. Esan deuna korala eta jugo horiek botako Bai. ditugu ona. Eta hori da, zapore gehien emango diona Bai. amerikana edo amerikana antzeko saltza hau. Hori da, bai. Oso ondo. Eta hola, nahiko berdurakin gero gorputz Oia. pixkat edukitzeko. Bai. Egosten danen, birrindu eta ja saltza Egin da. martxan daukeu. Listo, saltza berrinduta, ez da? Bai, ja saltza indeu, Bai. ja birrinduta, kolauta, fin. Bai, hori da. Eta oin ja, txangurron aragia botako dio, eta irakin. Hau da, ez da? Bai, bota lasai. Bale, bete-beti hartzen dut abitu izan bat. Bai, bota duzu. Ondo. Asko, Zur bat, bai, hori azaltzen da. Beti kontrolatin azaltzen barra da. bestela. Bai, saiatzen gadanak entzen, baina beti. Beti agertzen da baten bat, Beti, bai, bai, Pentsa. bai. Bueno, irakin dezala, bere puntu usteko. Eta gero ohitura daukeu beti, tipula Goxatuta, bai, goxatuta, bai. goxatuta, Bai. botatzea. Eskat, la proportzio, gehiegi Bai. ere ez, baina, bueno, goxotasun puntu hori, batzutan amerikana pixka, korrala burukoa pixka fuertea baldin ba, Bai, honek honek egiten du- suabizatzen dio eta Bai. bere puntun. Bueno, pixkate gozingo dugu, eta ja, Eta barura, ez da? pronto, bai. Vale. Hemen bertan, ez da? Eta gero ez dakit ohiturak egongo dien batzuk gratinatzen dituztela, txangurro, Bai. ohitura dauke. Bai. Ogikin, gurinakin eta perejil pixkat, eta... Pisketekin labea. Labera. Vale, labia prest dakat. Vale, oso Tope ondo. dakat, egun da larogei Vale. mar horrela xean. Bai. Pixka Bai, igual, da, kutxara da. ondillo jarri bizu Ez, ez, betetzeko. moldoko nahi, zepili? Bai, Edo bok ez eskura? Karo, Ez gutxan. dut ez izango hori. Hori da, bai. Boteko dugu, razio polita. Bai. Jarri barka dugu. Bai, burua gutxi ez beti merko dugu, ez da? Bai. Eta zu gaina Go- jatu nuna zea, así que Bai, pixka hori bete da. barko dugu. Hori da, bai. Claro, bestela hori, gratinatu nahi baldin bada, gutxi betetzen baldin bada, azkenean hau dana Bai, belbetzen da eta belbeltza barrukoaz. gelditzen da eta hoxe. Claro, Eta claro. nik uste hori kostra txiki hori jende gustatzen zaiola. Bueno, Bai. badaki jendea ez zaiola bat ere gustatzen hori ogi raiatukin eta hori, zera, labene gratinatzea edo puntu hori, nei kostra hori Nei gustatzen gustatzen zait. za, nire bai, nire bai. Hola, xe, eta ja labera sartzeko Eta pronto dauke. Oso ondo. Hola, Listo. Eta hauan kolori hartu arte zaiongo gea. Vale. Oso ondo ba. Ziritzen, Ba, ni uste bere puntun da, hola. Bai. Ba, pixka egon daiteke, baina puntun, jateko mon. Bai. Bai. hori da. Hola, xe, Horrela, betxo zeitxorra polita dauken. Bai. Hola, xe, oso ondo. Zukatea eta, a ber. Ah, bai. Iapa, netxu. Listo. Horixe. Mhm. Bertan ezuek buruen aurkezten duzu. Bai, horixe, ne? Horixe. Bai, ohitura Vale. dauke beti. Ba, ikusten duzu, gure xefaren azken ukituak ezan, eta bere ala astatuko bere beru.